planetetan nortzuak aginduak ematen, da ordan hori erain erresa da, ba, bere momentuan agian hartu behar izan zen, edo hartu behar izan zuen Aresek dimisioa eskatu zitzaion momentu berberean, eta ze azken fin, behar bada berak ez dauka. Beraz, nik uste garai hartan, oraingo sailburuak egin zuena ez zala desegokia. Beste kontua da, orain hau gauza berria da. Estefania Beltrán de Herediak zepa perdaukan. Hori ez dala gezurre, baina hori ari da egun horri buruz eta momentu horretaz ari da grabazioa esaten, eta nik uste dut, nik uste dut berririk iberko lukela barruan zea, eta are gehiago, nik uste dut, hemen jokatu beharko lizatekela bere garaian Retolazak jokatzen zuen bezala. Alerriko con todo. Gero ya, pelota hori, norbaitek txarto bota zuela, bai edo ez, txarto bota zuen dudarik gabe, bueno, hori ere ordaindu beharko da. Baina zerbait gehiago aztertu behar da hor. Ia, ze protokoloa daude olako gauztan en el callejón, esaten. Zantza bilakatu da, jaun Andreok, Espainiako poliziaren, Espainiako sistema represiboaren apendize bat.